Eixo, ongietorriak azalera bideopodcastaren laugarren atalera, jadanik Aiaraldea komunikabideak ekoizten duen bideopodcast honek bere laugarren edizioa lortu du aurrera ateratzea, eta bera, berez, aste honetako programan izango ditugu, bueno, bi gai printzipioz oso ezberdinak direnak, baina dakizuenez, saio honetan egunerokotasuna lantzen dugunez, horrek exigitzen dituen protagonistak ekarri ditugu. Alde batetik gurekin izango dugu Txutxieres Navarreta Zubero, bera da Arrankudiaga Gazoiuko alkatea, eta berarekin mintzatuko gara, udalerriaren gai nagusien inguruan gutxienez udalgintzatik ikusita. Eta gero, izango ditugu Zue eta Bosko Palacios Pereira gonbidatuak. Eurak dira, kirol gutxitu bat praktikatzen duten gazteak, eta, ez dugu zuegu gehiegi aurreratuko, ze uste dugu, merezi duela eurekin mamitzea elkarrizketa, eta, baina bai, jakin dezazuen eskiarekin lotura dutela. Eta, hiru gonbidatu hauekin egingo dugu aurrera gaurko atal honetan. Besterik gabe, egingo dugu etentxo txiki bat, eta gurekin izango dugu, izan bezala, Arrankudiaga Gazoiuko alkat. Eta, esan bezala, gurekin daukagu Txutxi, kaixo Txutxi. Egunon. Ze moduz? Bueno, ondo esan behar dugu. Bai, elkarrizketarako prest, ez? Bai, Arrankudiaga Gazoiu naiz eta herri txikia izan, badituzue gaiak azaleratzeko, eta joratuko dugun lehenengoa, bada bi ertz dituena, ez? Alde batetik aurrekontuak, ez? Edo aurrekontuak gauzatzeko ezintasuna, eta horren atzean dagoen egiturazko arazoa, erakundeari dagokiona da, ezta? bai, aurrekontuak os dauzkagu, nahiko prestatuta, eta, bueno, aurten 2 milioitara hurbilduko gara, iaz justo prestatu ginen, aurten justo hurbilduko gara, 2 milioi inguruan, baina kontua da, ezin ditugula osoko bilkurara eraman, ez daukagulako idazkari kontu hartzailerik. Bueno, argitzeko, idazkari kontu hartzailerik gabe, ezin da udalbatzarik deitu, eta arazoak dituzu ere eguneroko prozedurak ere betetzeko, ezta? Hori da. Nahiko egoera kritikoan gaude, zeia urte eta erdi darbagu, idazkari kontu hartzaile finko bat eduki barik. Momentu bitan izan ditugu 2 persona, baina hilabete eta besteak hilabete eta erdi, baina iraunkortasunik gabe, ezta? Eta kontua da udal ezberdinetako lan boltzak eta agortuta daudela, eta Euskal Jaurlaritza daukana ere agortuta omen dago, behintzat ez da hortik ez dugu lortzen, eta foru aldundiak, Bizkaiko foru aldundiak berak ere, antza arazo bat ditu hori zerbitzu hori eskaintzeko, berez, foru aldundiak udal txiki eskaini beharko litzaieke zerbitzu hori. Ja, bueno, hor gaude, idazkari kontu hartzaile barik, eta azkenean erabaki duguna da gaur prozesu bat zabaltzea. Plaza hori lan eskaintza zabaldu dugu, plaza hori era interinoan betetzeko, era finkoan betetzeko izan behar dita estatu mailako habilitatuak, eta prozesua martxan jarri dugu, baina prozesu hori lusatuko da uda ondoren erarte, ez? Eta tartean, ari gara kudeatzen funtzio metaketa bidez, eskuartean ditugun gauzot puntuala pentsat aurrera ateratzeko, beste udal bateko idazkari kontu hartzaile bat etortzen. Eta etorriko balitz, alik eta laster ningo zenukete Bai, premiazko hainbat kontu daukagu, ez bakarrik txoko bilkura aurrekontuak onartzeko. Baita ere, denbora guzti honetan, gertatu zaiguna da, hainbat lizitazio eta hainbat inbertsio bertan bera gelditu zaizkigu, ezta? Urte eta erdi luze honetan. Orduan,
egin duguna da erremanente bat handi bat metatuta daukagu, baina hor daukagu blokeatuta. Orduan, 2024ko likidazioa ja prestatuta daukagu, baina hor behar da, idazkari kontu hartzailearen txostena, likidazio hori definitiboki aurrera egiteko, eta hor baita kreditu inkorporazioak aurreko dauden inbertsioa ja lotuta gelditzen dira remanentera, baina hori behar dara guzti horren inkorporazioak egin behar dira, eta horrekin liberatzeko daukagu diru hori blokeatuta, remanentea, ezta. Hori ezinbestekoa da, benetan ja hor pendiente dauzkagun hainbat lizitazio, hainbat inbertsio martxan jartzeko. Ze bestela gainera atzeratu, inbertsio horietako diru laguntzak ere galtzeko arrisku handiak gaude. Orduan, egoera zentzu horretan oso larria da, ezta? Eta beste alde batetik, aurrekontua ere ja, onartuko genuke. Eta espero dugu, hilabete baino lehen, gauza garrantzizko horiek ezinbesteko kontu horiek behintzat aurrera ateratzen. Eta, bueno, aurrekontuak onartuta, laburrean, espero dugu, zeintzuk dira jasotako proiektu nagusiak? Bai, bueno, hor gauza asko dago, ez da, baina holan apur bat garrantzitsuenak edo aipatzearren daukagu, hor Arrankudiagan, bai plaza ingurua, Elexalde, eta hortik Uribarrirako bidea, hor guztian egingo dugu olako trafikoaren bereraketa bat, hanko pasatzeko baita ere oinezkoen eta ibilgailuen arteko elkar bizitza, eta hor dago inbertsio handi bat egingo da hor, ezta? Eta baita ere daukagu atxeta auzoan daukagu orko lokal soziala ere, hor dago ja eginda dago lizitazio eta dana, baina adjudikatzea falta zaigu, hor egiteko obra bat, lokal sozial hori guztiz berriztatu goiti bera. Gero beste alde batetik daukagu proiektu oso potente bat, 1,5 milioi pasa izango da, eta hori da ura ponpatzeko estazio bat antolatuko dugu, azken baten kontsortziotik datorren ura gure depositoetara ponpatzeko, ezta? Eta horregaz, nola doala lortzeko Arrankudiako sistema, Solloko sistema, beste sistema bata, baina Arrankudiako sisteman ia 89 heltzea ja urpasorgoko uragaz heltzeko, eta hori da obra potente bat, eta baita ere daukagu Solloko udaletxea bera ere konpondu beharrean dago, hor egin zen parte hartze prozesu bat, Solloko herritarren artean planteatzeko ze funtzio eta nolako programarekin egingo dan hori, hori guztia dago ja onartuta, programa bat dago, eta orain proiektua egin behar da, proiektua gaina azteko nondi finantziatu ikusten azteko. Eta, bueno, kontu guzti horiek, baina, bueno, beste hainbat gauza, zerrenda luzea izango izatek. Aipatu duzu parte hartzerako prozesu bat, berriki amaitu duzu plazari dagokiona, Bai. nolako izan da eta zein ondorio atera dituzue eta zein izango da horrek izango duen jarraipen? Bai, guk azken urteotan hainbat parte hartze prozesu egin dugu. Aipatu ditudan obra batzuk adibidez, hemen ez, atxetako auzoaren parte hartze prozesu bat egin zen, benetan hor lokal sozial hori bikoiztu egingo da, metro karratuetan bikoiztu egingo da, eta orduen guzti hori horren erabilpena, eta oraingo lokal soziala gehi beste espazio bat gehiago aktibitate kulturaletako eta antolatzeko, eta bueno, prozesu horren bitartez egin zen programa bat, egin zen proiektu bat, eta proiektu hori ejekutatuko da orain. Soilon ere, aipatu da moduan, egin zen beste prozesu bat, hori udaletxearen eraikina, ze udaletxea eta etxe bizitza bazegoen hor, da eraikin osoa, zer egin horrekin aurrera, hori ere ja eginda dago, eta orain proiektua egiteko gara. Eta baita gero lehen aipatu da Uribarriko bidearena, hor Uribarriko auzoan egin ziren asambleak, guzti hori planteatzeko, proposatzeko, eta nola edo ala, jentean eritzia kontutan hartuz, egin dugun proiektua egiteko, ezta. Eta orain egin dugu, orain amaitu berri da beste parte hartze prozesu, nahiko garrantzitsua, nahiko potentea. Eta hori da, Arrankudiako plaza gunea. Plaza gune horri aurrera begira guzti hori nola antolatu, kontutan hartuta erabilpen mota ezberdinak, ezta? Hor dago konzentratuta nola edo Arrankudiako, eta bai udalerriko Arrankudia Solloko zerbitzu asko eta bertan daude, ezta? Hor bertan dago eskola eta aurreskola, bertan dago osasun zentroa ere,
bertan dago gizarte etxea, bertan dago eliza, bertan dago frontoia, bertan dago bolalekua, dago oraingo eraikin berria, Osinburu bizigunea, bertan dago denda, Ekilore denda, bertan dago batzokia, eta, bueno, astuko dut beste zerbait, baina, bueno, esateko herri bizitza bai arlo soziokulturalean, zein zerbitzu arloan da, ba, hor dago kokatuta, ezta? Eta esan dezakegu horixe dela ba, nukleo urbano handiena daukaguna, eta horrek behar du berrantolaketa bat. Orduan hor prozesu bat zabaldu genuen, eta prozesu horretan saiatu ginen mundu guztiarekin kontatzen, ezta? Prozesu horretan begira, hartu dute parte eskola jakina, eskolako zuzendaritzak eta eskolako irakasleak, eta baita ere familia elkarte edo gurasoen elkartea, ezta? Beste alde batetik baita ere kirol taldea, bolo taldea, kamaraka eskutelota taldea, frontaia dagoelako bertan, baita eskubaloi taldeak, eta gero gizarte arloan ere, gazte asamblada parte hartu dau, pensionistak, emakume sareak, gizarte etxeak berak, Ramon Azkue kultur elkarteak, eta baita Eliza berak ere. Eta gero, ekonomia arloko, horko bertan dagoen ustelaritza, batzokia, eta, bueno, eta denda, kilorek. Eta gero, baita bereziki egin dugu gero, gizarteko kolektibo ezberdinekaz. Aurrekin egin dugu lan bat, baita ere nerabe, jubilatuak, eta gero plaza eremuko auzotarrekin bereziki. Hor dauden komunidade, etxe bizitza komunidade ezberdinekaz bereziki landu dugu, ezta? Eta gero baita ere, udalagaz, udaleko grupo politikoakaz, eta baita ere, udaleko teknikari eta langileakaz. Esforzu bat egin dugu, hor konkurtzen duten guztiekaz egiteko lan bat, bai elkarrizketa bidez, baita ere inkesta bidez, eta hortik aparte, gero egin dira baita ere aurkezpen zabal bat egin zen, eta gero egin dira, aipatu den elkarrizketa eta guzti horretak egin dira tailer batzuk. Tailer batzuk nola edo ala, elkar sorkuntza lantzeko tailer zabal, herritar guztientzat, Arrazoia eta Soiloko herritar guztietan zabalik egin dira tailerrak, 2 tailer egin ziren, eta tailer horietan parte hartu izan du beti 25, 30 pertsonatik gora, eta baita inkestetan, eta gero aipatu duten kolektibo guztietan, hainbat jende parte hartu da, ez? Eta bueno, hortik egin dugu bidea, eta ikus apur bat Ondorio argiren bat atera duzue? bai, ja ondorioa da guzti hau. 70 orritako txostena dago, hemen nola edo ala definitzen daia, ez? Osamen zehaz bat egiten da, eta horrek apartau ezberdinak ditu, eta ez da, alde batetik horko jolas espazioa, aur nerabentzako jolas espazio bat, espazio horiek ez finkatzea edo kokatzea edo mugatzea toki batzuetara, baizik eta uste dugu espazio guzti horreko bibentziala izan behar duela, hortik parte herri bizitzarako espazio batzuk izan behar direla, eta beste alde batetik hor sartzen da baita mugikortasuna, ezta? Eta hor, esate baterako hor hartaz bat egin genuen. Hasi Iberlandan dagoen geltokia, tren geltokia. Tren geltokitik, Iberlandako parketik, Azpuru zubitik, Zubizaharretik, handik herriraino, plazaraino eta zerbitzu guztietaraino oinezkoentzako bide eroso eta segurua irekitzea, ezta? Eta baita ere bertan ere mugikortasun bai eroso eta segurua planteatza gero espazio urbano barru horretan ere, ezta? Eta gero horrek eskatzen dau berrantolatzea espazioak, baita ere mobiliario urbanoa ere berrantolatzea, oizko jarlekuetatik eta jarleku sozial eta biziagoetara pasatzea, eta ikusi dugu apur bat planteatu dugun hirigintza eredua izan da bai ikuspegi feminista batetik, baita beste ikuspegi hezitzaile filosofiarekin zabal eta konpartitu honetatik, eta baita gero mugikortasun jasangarria izan behar duela, eta hori ez, irisgarritasun universala, eta horretan gaude, eta orain, guzti hau egin behar da. Bai, orain... Hau ezin da egin dana golpean, guk ez daukagu ez da Ez daukazu dirurik. kapazitate ekonomikorik guzti hori golpean egiteko,
baina gauza batzuk egiten joango gara, da ahalik eta lehen hasiko ginateke. Mugikortasun horrek eskatzen du zenbait kontu aldatzea, eta aparkalekuak eta gauza berregokitzea, berantolatzea, kokapen berriak hartzea, eta gero faseka egingo da. Faseko egingo da, baina fase guztiek egingo dira lotuta ja programa bati eta proiektu orokor bati. Gero hartuko du behar den denbora, urteetan zehar guzti hori garatzeko, baina ikusita aurretik daukagun argazkia, ezta? Beste beste plan bat daukazu etxebizitzari dagokionez, eta adibidez, badituzue kooperatibako etxebizitzak hor martxan, ezta? Bai. Hor, guk etxebizitza politikan, orain dela ja, aurreko legealdian, planteatu genuen, hiru lerro garatzea, ezta? Alde batetik da arlo pribatua, eta beste alde batetik arlo publikoan, herritar ezberdinei bideratutako eskaintza, ezta? Arlo pribatuan sartu ginen baserri kontuan, ezta? Baserri guztiak esku pribatuetan daude, jakina. Eta orduan ikusten genuen hor egin behar zela zerbait, ikusten genuen baserri asko utzik gelditzen ari zela, beste batzuk egoera txarrean zeudela, eta horregatik baserrian kontua sartu ginen lerro batzuk edo helburu batzuk lortzeko, ezta? Eta egin genuen baserri horien inventario bat, eta baita gero ordenantza bat. Eta hor bilatzen genuen alde batetik espazioak lurzoru gehiago antropizatu gabe, dauzkagun eraikinetatik etxebizitza gehiago egiteko aukera lantzea, ezta? Orduan izango litzateke, ordenantzan hartu dena da, baserri etxebizitza bakarreko baserri batetik etxebizitza bi egiteko aukera, edo etxebizitza biko baserri handi batetik, agian 3 edo 4 etxebizitza sortzeko aukera, ezta? Eta ez hori automatikoki, eraikin bakoitzaren ikerketa egin dugu, eta baita ere ez bera ere isolatuan, baizik eta auzo horretan nola dagoen kontua, ze kontutan hartu behar duzu, etxebizitza zenbakia gora egiten badau, non aparkatu, non zerbitzua jarri, nola egin, orduan guzti hori kontutan hartuta egin dugu gero etxebizitza bakoitzaren fitxa, ezta? Etxebizitza eraikin bakoitzaren fitxa, eta hor agertzen da guztia, ze aukera dagoen, zenbat eraikigarri den, guzti hori bertan hasten da kontutan argazkia, datuak, aber horrek den babestu beharreko eraikina den, babestu beharrekoak zeintzuk diren bere elementu historiko-kulturala babestu behar direnak, guzti hori zehatzean agertzen da, orduan jabeak badaki zer dauka, eta badaki zertarako aukera dauka, ezta? Eta hor, bilatzen genituen helburuak ziren, alde batetik esan dudana, ez? Eraikinak, etxebizitza aukerak, antropizatu gabe espazio gehiago. Beste alde batetik zaintza, eta honek importantzia handia dauka. Baserri askotan, gelditzen dira zaharrak, eta adin batetik aurrera ezin direnean baliatu eurek, orduan joaten dira, edo bai semala baten etxera, edo erresidentzia batera, eta sarritan baserria utzik gelditzen da, ezta? Orduan uste dugu, aukera izan ezkero, etxe horretan beste etxebizitza bat habilitatzeko, bere semalaba batek, edo familiako batek, edo hurbileko batek aukera dauka bertan bizitzeko, eta orduan asko laguntzen da horrek zaintza kontua. Zaintza kontua hor oso importantea da. Eta gero beste alde batetik, baita ere, hori, bideragarritasun ekonomikoa, sarritan baserri handi bat konpontzerakoan, edo inkluso jente gaztea doana eta erosten da baserri bat, hor etxebizitza bat ateratzeko oso handia da, eta kostu oso handia dira, ezta? Orduen etxebizitza bi ateratzeko, edo bikoitzaren kasuan 4 ateratzeko, horrek bideragarritasuna sortzen daue, finanziazio ekonomia aldetik, ezta? Eta gero, horrek dakar be bai, era orekatuan auzoen eraberritzea, ezta? Ze baserriak dauzkagu, banatuta, eta landa espazioan. Orduan, landa espazioko auzoak horrek era orekatuan biziberritzeko aukera izaten dago, ez? Beste alde batetik, badakigu lehendik egon dira, hainbat obra egindakoak, era ez arautuan edo ez legalean, eta orduan hor ere, 0 puntu bat ipini behar da, eta orduan guzti horiek ere, legaztatzeko aukera ematen dago, ez?
Eta esan dudana gero, baita ondare historiko-kulturala da hori ere bermatzea, ez? Eta bueno, hasi dira, leku batzuetan hasi dira, baliatzen ordenantza honetaz, eta bueno, hori zen kontua, ezta? Gero hau izan da arlo pribatuan egin genuen linea. Gero beste alde batetik, guk, udalak baditu lurzoru batzuk, lurzoru publikoak direnak, eta orduan hor lerro bat zabaldu genduen ja herrian bertan bere bizitza proiektua daukien gazteentzat. Ja nola edola, bere bizitza proiektua, bere lan proiektua eta orduan bere gogoa da ja bizitzea bertan eta horretarako planteatu genuen kooperatiba bidea, ezta? Hor egin genuen prozesu bat, arrasate kooperatiba bitartekari moduan lehen fasea, baina gero ja sortu ja konpromiso hartzen duten artean sortu kooperatiboak, Garrondo kooperatiba, eta orduan hor 12 etxe bizitza doaz, baina ja kooperatiba bera da eraikitzen ari dena. Udalak egin duena da, horren lurzoruaren zesio bat. Horren lagatze bat, eta baina hor sartu ditugu espekulazioen aurkako elementu guztiak, ezta? Hori inoiz ez dira pribatuak izango, beti kooperatiba bat izango da, hor biziko denak etxe kooperatibista den heinean hor bizitzeko eskubide izango du betirako, baina momentu baten bere bizitza proiektu aldatzen bada eta badoa hortik, ezin du horrekin espekulatu, bueltatu behar dio kooperatibara, eta beste kooperatibita batek hartuko luke hori, da nola edo haren sartzen duen partizipazioarekin ordainduko litzateke bere diru hartzea kooperatibatik. Eta bueno, hori aurrera doa, ja martxan daude obrak, eta espero dugu ja datorren urterako amaituta egotea obrak, eta ja martxan izatea. Eta gero ireki zenuten beste hildo bat, Eusko Jaurlaritza. Bai. Eta beste kontu bat ja badago baita demanda bat erdian, gazte jenteana, oraindik igual bere bizitza proiektua ez daukana zehaztuta, ezta? Baina guk uste dugu lehen pausu bater herrian errotzeko aukera eman behar zaiela, eta horretarako egin dugu Eusko Jaurlaritzagaz guk baita ere lagatu lurzoru publiko bat, eta orduan 10 etxe bizitza, baina alokairu etxe bizitzak eraikitzeko rotazionalak izango lirateke, eta hor ikusten dugu aukera dagoela jente gaztea bertan errotzeko, eta gero momentu baten ja badauka herrian ja aurrera begira ere era iraunkorrea bizitzeko, hor ere bere momentuan atara beharko duke beste aukera bat, beste kooperatiba bidez egin dugun modukoa, ezta? Horiek dira behintzat landu ditugun 3 lerroak, ezta? Eta bueno, hor 12 etxe bizitza kooperatibo horietan helburua zen jente gaztea eta bertakoa izatea, eta orduen 12tik 9 herrikoak dira, herriko gazteak dira gehienak, eta 16 urtetik berakoak, eta beste 3 ere, 2 ugaokoak da bat zeberiokoa, ezta? Beraz, bete-betean lortu genuen, zeren nahi genuen gehiena pentsat herrikoak, eta besteak herri mugakidetakoak izatea. Eta hortik aparte gero badaude aukerak, arau subsidiarioetan, etxe bizitza libreak egiteko, exekuzio unidade ezberdinetan, eta kasu horietan guk egiten dugu, prest dagoenen promotore bat hori aurrera eramaten, gu lagundu egiten dugu udaletik, baina gorka gu zuzenean eskurik ezin dugu sartu. Eta orain ez beste eraikin bati begira jarriko gara, ze osinburu ireki zenuten, jadanik osinburu ari zarete erabiltzen, ez dakit erabilera eredua eztabaidatu duzuen, edo ez, edo fikatuta duzuen jadanik. Osinburu da azpiegitura bata, azken baten. Osinburun udalak eskaintzen dauena da, espazio huts bat, azpiegitura bat. Eta funtzio askotarako balio dauen azpiegitura bat, ezta? Eta hortik hasita oso definituta dago, ja dauden gela eta areto ezberdinak kontutan hartuta, nola dagoen montatuta, ikusten da funtzio ezberdinetarako balio dauena, ezta? Eta orduan kontua da, hasieratik esan dugu, gero hori osinburu bizigunea deitu dugu, eta gunea da momentuz, edo gunea da, ja bizitzare badauka, ja bizigunea bihurtzen ari da, baina bizi hori herritarrak eman behar diote, ezta?
herritarrak, eragile ezberdinek, eragile ezberdinek, eta bueno, hor alde batetik udalak bere ikastaroak ere lehendik zituenak orain pasatu ditu horra, eta orduan, hor nire ustez funtzionatzen ari dira orain, lau talde pilates, beste bi talde luzamenduak eta kontu horiek, eta horiek behintzat, aktibidade horrek eguneroko bizitza bermatzen dago. Baina hortik aparte gero, ikuskizun mailan eta egon dira, paiazoa, magoak, antzerkia, gauza Zinema zinemak eta egon dira, eta ikuskizun pila dago, eta gero aurkezpenak egon dira, eragile ezberdin aurkezpenak, baita ere hitzaldiak, tailerrak, kontutan hartuta guzti hori, ez dakit, hilero behintzat, badaude 6-8 ekimen, ikuskizun, historia. Orduan esan dezakegu, pentsatzen genuen baino aktibidade handia daukala, udaletik olako programazio esfortzu berririk egin gabe. Gertatzen da berez programazio hori baita udalak ere ematen ditu, ez? Betetzen du, apur bat hutsunea betetzen ditu, baina momentuz ikusten ari garena da, Arrankudiaga eta Soilo nahiko herri antolatua dira, hainbat eragile aktibo daude, eta orduen hoien bizitzak, hoien aktibidadea, jardueran berak, nola edo ala, nahiko programazio bat betetzen dauela osinburun. Orain, sei bete daro ja, udara heltzen garenean egin behar onarketa bat, eta baita egin behar ditugu kontu batzuetako olako arautegia zehaztuak eta guzti hori egin beharko da, balorazio bat. Fase honetan gaude, fase horretan proba error, fase hori ere betetzen ari gara, eta apurka joango gara bideratzen. Hor bertan osinburu ondoan beste lokal baten ere ikasgunea zabalduko dugu, hori laster zabaltzeko dago, orduan nola doala bizigune ikasgunea dena espazio handi bat sortuko da. Eta hor ari gara, baina osinburugaz oso pozik gaude zentzu horretan. Maiatzaren 25-ean, por cierto, datorren 25-ean, areto nagusia dola ontzokitxo bat, hori ere orain egon gara prestatzen ja amaitu da, horko bai soinu ekipoak eta baita ere argiztatze sistemak eta sistema audiovisual guztia montatzen ibili gara, pantalla erraldoi bat, guzti hori ja dago, eta nola dala estrenatuko dugu onbuaren itzala pelikularekin. Hemen ere proiektatuko. Bere momentuan udalak bere aportazioa, bere diru laguntza ere egin zuen proiektu horretara, eta etorriko da Patxi Bizker bera, etorriko da baita ere solasaldia egitera, eta 25-ean esateko areto nagusiko leheneko filmea estrenatuko. Berez areto nagusien egin dituzue, memoria historikoari lotutako ekintzaren bat ustutia. Ez egin genuen inaugurazioa eta hola, baina gero besterik ez da pendiente zegoen oraindik sistema audiovisual guztia montatzea eta guztiari. Eta aipatu duzu ja uda teioka dugula, eta udan ziurrenik arazo bat izango duzue, edo behintzat zalantzan zaudete osasun zerbitzuari dagokionez, ez? Bai, guk ez daukagu ambulatorio propio hori. Gurea da Ugaora joan behar du, Ugaokoa da, bai Arrankudiak eta Soiloko entzat ere Ugaora, ez da, Ugaoko ambulatorioa. Baina daukagu osasun zentro bat daukagu, dispensario mediko bat esateko. Eta horra etortzen dira mediku bat, gure medikua eta erizaina, etortzen dira momentu honetan 3 egun astean. Baina ez goiz osoan, 12-etatik ordu 2-etara. 3 egun 12-etatik ordu 2-etara. Eta hori, zerbitzu hori oso ondo datorkigu, ezta? Eta baina kontua da gero, uda datorrenean, edo osakidetzan gora berak daudenean, edo bajat daudenean, eta abar, orduen gelditzen gara dispensario edo osasun zentrorik gabe, edo egun baten atenditzen, edo igual medikua bai, eta medikua ez da erizaina bakarrik, eta egoera horiek. Hori, uda etortzen denean uda etortzen denean desastre bat izaten da. Uda etortzen denean sarritan gelditzen gara zerbitzu gabe zentzu horretan. Eta hor bi parte daude, alde batetik gure medikua eta erizainak oso pozik gaude,
oso hurbilekoak dira, eta oso pozik gaude, baina arazoak ez datoz horien partetik, arazo bat datoz osakidetzako egiturazko arazoetatik datoz. Eta, bueno, hor gaude, uda dator, eta pentsatzen ari gara, berriro errepikatuko dela aurreko udatako kontua, ezta. Eta amaitzeko, berriki Angel Egaña Aha. udariaren gorpuzkiak hortzik dituzue Arrankudiagan, prozesu luze bat izan da. Mhm. Honekin jaitsi duzu? Bai, hor memoria historikoaren berreskuratze arloan herrian, Txomin Egiluz eta Edurne Ollaguriak lan handi bat egin dabe eta egiten jarraitzen dabe orain ere. Eta baita kasu honetan, Angel Egaña mendibilen kasuan ere, eskerrak euren lanari berreskuratu da guzti hori, ezta. Hau Angel Eusko Gudarosteko tenientea izan zen, eta fusilatu egin zuten Valladoliden 1928an. Orduan, bagenekien edo bazekiten herrian eta bere inguruan, bere familian, eta fusilatua izan zela, baina ez zeuen argi non ere. Ze lehenengo detenitua izan zen Santoñan, hor epaitua ere, baina gero behigarre sumario zabaldu eta Valladolidera eraman, eta hor epaitua berriro, eta hor fusilatua izan zen azkenean, ezta? Hor lan handia egin da, leku ezberdinetako, dokumentazioa leku ezberdinetan bilatuz, da azkenean baita ere, baina hori zen dago elkarte memorialista oso fuerte bat, oso importante bat, eta eskerrak haurek egin den elkarlanari, eta haurek ekarritako pasatutako informazioari buruz, lortu zen azkenean, jakitea non izan zen fusilatua, ze egunetan izan zen fusilatua, eta gero hasi ziren horko fosa komun horiek zabaltzen, eta suposatzen zen hor 7. egon zitekeela, eta bueno, hor Arantzadiren bitartez ADN kontuak eta ere landu genituen, eta azkenean gorpuzki hori identifikatua izan zen Valladoliden, ezta? Horren ondoren, udalak familiarekin landu zuen asuntoa, eta ekarri zuen gorpuzkiak ekarri zituen Arrankudiagara, zunetan, bertan omenaldi bat egin zen, eta ja dago hilerrian ja kokatuta dago, eta nola edo esan dezakegu ja, Angel Egaña mendibilen historia guzti hau, eta bere berreskurapen historiko hau, nola edo bukatutzat ematen dugula. Baina, ari dira orain herrian, bilatzen baita ere beste kasu batzuk jarraituko dugu, eta udala preste egongo da, elkarlana burutzeko, eta egin behar diren kontuak egiteko udaletik ere. Eskerrik asko, bueno, Txutxi, informazio hau guztiak hartzeagatik, mil esker guri tartetxo bat egiteagatik agendan, eta, bueno, ziurrenik baliatuko dugu albisteren bat idazteko aipatu dugu guztia. Eta orain, bueno, eskerrik asko eskaintzeagatik, aukera hau. Edabide gara, gutxego ezin diguzu eskatu, orduan hori da gutxenekoa. Eta, bueno, Arrankudiaga zoioko egunerokotasuna eta bueno, eta gatazkak eta lorpenak ere gutxiko ditugu alde batera, eta orain esan bezala, bueno, Usue eta Bosko Palacios Pereirorekin mintzatuko gara, lehen txarto esan dudala bigarren abizena. Eurak dira, bueno, eskiatzaileak, lorpen nabariek eskuratu dituzte berriki, eta, bueno, orain eurekin mintzatuko gara, atxeden alditxo oso txiki baten ondorioz, Txutxiri agur esaten dugu bitartean, eta prestatzen dugu bitartean, orain.
Eta esandakoa, ongi etorriak berriro azalerara, eta, bueno, aipatu bezala, hemen ditugu Usue eta Bosko, biak dira eskiatzaileak, eta gainera, bueno, baituzue gauzak ospatzeko biok dituzue, ezta? Bai. Bueno, hasiko gara agian zurekin duzue Vale. ze gainera atzerrian egon zara, Bai, ze lortu duzu? aurten egin ditugu sei lehiaketa, eta horretatik bitan geratu naiz laugarrena, beste bitan lehenengoa, eta bestean bigarrena, eta horren ondorioz geratu naiz Espainiako lehenengoa eta Europako bigarrena. Mhm. Eta horrek emango izu aukera, ez? Bai, hurrengo urtean mundialera joateko. Mhm. Eta orduan, ze posik edo... Bai, oso pozik. Bosko, eta zure kasuan ere badaukazu Bai. zer azaldu. Bueno, bai, ni urte honetan, sei txapelketa eginez gero, geratu naiz Espainiako laugarrena, eta ere bai, munduko, Europako txapelketan, geratu naiz 28garrena, eta, bueno, posik nago, baina ez naiz klasifikatu mundialera, baina, bueno, oso posik nago, ze urte osoan egin dut, eta posik nago. Mhm. Eta zelan bizi izan duzu esperientzia hau, apur bat luzea izan dela, sei proba, ez dakite non izan diren, mugitu, suposatzen dut asko mugitu behar izan zaretela, zuek kasuan, azkena, txerrian, baina oso luze gainera, oso urrun gainera, zelan nolakoa izan da hori bizitzea? Bueno, gehienak izan dira Espainian eta, baina hori, azkena Pirineoetan, eta baina azkena izan zen pixkat improvisatua hori, mundualera sartzeko, eta nire ama esan zuen bizitzan bakarrik aldi batean gertatu alzela mundialera joatea, eta joan ginen Noruegara, Narvikera. Baina kontatu taldearekin ere bai, eta hori, guk, joan ginen hori, txapelketa egitera, zen uste genuen, igual, posibilitatea zeukan berak, mundialera sartzera, baina eski ez da bakarrik mundualera sartu zela. Osa, geratu zen lehenengo postuan eta hori ipini zuen, bera, bigarren postuan Europako txapelketan. Mhm. Bai. Eta, bueno, zuek familia moduan joan zineten, talde moduan, nola? Bueno, Espainiatik joan ginen jende asko, esan daiteke, eta gure amarekin joan ginen, baina ere entrenatzaile batzuk joan ziren, eta lagun batzuk. Eta bai, hori, esperientzia oso ona, zen ere bai, egin genuen taldea, oso girona egon zen, eta lagun asko egin genituen, eta oso ondo pasatu ginen. Mhm. Eta, bueno, urrengo itzordua edo erronka, munduko txapelketa izango da zuzenean, edo Ez. dian dituzu... Bueno, munduko txapelketan dira gabonak eta gero, baina ikusten dut lehenengoa izango dela, uste dut. Bai, bueno, lehenengoa edo... Oraindik ez dakigu datak ez daude jarrita oraindik, baina mundualera joan eta lehen, eskiatuko dugu hilabete bat edo. Eta horrekin prestatuko gara, eta ere bai, bueno, udan egitea adibes fiziko, zen eskia, bueno, freeride egiteko oso importantea da hanketan indarra izatea, eta ere bai oso ondo dago, adibes trampolinetan trukoak egitea eta horrela, zen horrela, trukoak saietzen egiten dituzuan, zen ez duzu minek egiten, eta gero ja elurran, praktikan jartzen duzu. Aipatu duzue, freeride disiplina, zertan datza disiplina hau? Bueno, freeride eski estilo bat, dela, jeitsiera libre bat egitea, eta jeitsiera horretan, bueno, jeitsiera horri da eski estazioaren pistatik kanpo, lur natural batean, eta hori egiten da jeitsiera libre, egiten duzuna saltoak, eta helburua da ere bai, mendietatik isurtzea, oza, mendiaren gainetik isurtzea. Ere bai. Bueno, Bosko esan duen moduan eta izena esaten duen moduan, estilo libre bat da. Eta adibidez, konpetizioetan egiten dena, da eskiak sorbaldan jartzen dituzu, mendi bat edo kara bat igotzen duzu, eta hortik zure linea edo behetik idatzi duzun linea edo zer egingo duzun edo zer arroka salto egingo dituzun egin behar dituzu, eta juezeak epaiak
notaren bat. Nota jartzen du, zenbat saltatzen duzun ondorioz, nola jeitzen zaren, estiloa, Teknika eta ia jendea ere egin duen zure linea edo bakarrik izan zarena linea hori egin duena. egiten baduzu lerro bat dena originala, hori pues, puntuak gehitzen ditu eta ere bai ikusten baduzu lerroa eta joaten zara leku batetik oso txarto dagoena, pues hori puntuak Gehitzen dizkizu. gehitzen dizkizu eta hori pues horrela pues, postu hobeago ateratzeko. Eta aipatu duzu lehen, ez? Agian trampolina baliatzen duzuela udan, gero hemen laudion bizita, entrenatzea ez da, arrainon ez dago elurra maiz. Orduan ez dakit nola entrenatzen duzuen urte osoan zehar, eta zer lantzen duzuen alde batetik fisikoki, eta bestetik, bueno, erabiltzen duzuen saltoak, ez dakit bilatzen duzuen inspirazioa beste kirolari batzuetan, edo Bai. ezarrita dagoen gutxi gora bera zein teknika erabili ditzakezuen, nola antolatzen duzu? Gu astelehenetik ostegunera gimnasioan egiten dugu hori bost esan duena hankak, ze hankak oso landuta egon behar dira saltoak ondo mantentzeko. Eta gero zorionez, ostiraletan beti astebururo joaten gara eskiatzera Albaiaran, hor dagoela estazio bat. Eta gero daukagu entrenatzaile bat egiten diguna astebururo zer egiten dugun, eta joaten gara edo snowparkera daudela hor salto batzuk ja eginda eta zuk hor airea hartzen duzu edo trukoa egiten dituzu. Eta edo lurra nahiko txoa dago, egiten ditugu lehiaketa simulakro batzuk eta jaisten ditugu hori lurra dauden lekutik. Bai. Lurra Kanpotik. naturala, bai. Eta bueno, ere bai, nik ikusten ditut adibidez, esperientzia asko dutenen eskiatzailei, adibidez dago bat, nire gogokoan dela deitzen dena Sami Carlson, ze hori adibidez, da nire idolo eta pues, bera pues, Horritzen duzu, bai, jorrentzen ditut asko eta adibidez bideo batzuk dauka YouTubeen eta horietatik hartzen ditut ikusten dut eta horrela gero trampolinean saiatzen dut egiten bera egiten duten trukoak eta gero ja elurran praktikan jartzen ditut eta jazta, sin más. Horrela. Eta, bueno, elurra badakirol bat, nolabait, lesioetara oso lotuta dagoena. Ez dakite nola lantzen duzuen hori, edo noizbait izan duzuen lesioaren bat, ez dut esan nahi bakarrik erortzea, mugimendu txar bat, belaunean... Bai, horregatik oso importantea da hori, hankak fuerte izatea eta hankak tronko, goiko tronkoa eta dana. Azkenean zuk entrenatuta bazaude eta fuerte bazaude, da askoz errazagoa da lesionatzea ez bazaude entrenatuta bazaude baino. Eta hori, egiten dugu, plan, lesioak eduki ditugu, ni adibidez ireki nuen belauna osoa, eskiarekin, eta bera ditu gehiago. Nik adibidez, denboraldi honetan, gabonetan atera zitzaidan eskumako sorbalda, eta gero orain aste santuan rekuperatu nintzen honetaz, eta atera zitzaidan bestea. Baina, bueno, ja ondo nago, eta bueno, gero ere bai, pasaren denboraldian, egin txiri buelta bat, eta geratu nintzen inkonstientea, eta ere bai, apurtu nintzen handibula. Bai, baina, bueno. Gauza da, kirol honetan oso ohituta gaude gauza hauek pasatzea, azkenean gure egunerokoan gertatzen dira, eta pizkat ohituta gaude, eta, eukitzen ditugu prekauzioak eta ditugu materiala, eramaten dugu hori, eta baina gertatzen gertatu da, eta listo. Eta rekuperatzera eta gero berriro. Eta, bueno, aipatu duzu, munduko txapelketa, zuk adibidez badaukazu zure gogokoen den eskialaria. Zein helburu jarri dituzue zuen ibilbidetan? Ez dakite, aipatu duzu, agian bizitzen aukera bakarra da, edo bueno,
Bai, esan dut hori aukera bakarra zela, baina niretzako aukera bakarra da, ze hurrengo urtean ja ez nago kategoria honetan eta pasatzen naiz qualifierra dela 18 osea, goitiko jendearentzako eta hori dago nivel oso handia. Daudela como 3 kategoria, dagoela qualifier challenger eta horren ondorioz dagoela ja el Freeride World Tour Pro. Daudenak ja pues profesionalak bizitzen direna hauetaz. Eta gure Zuen helburua edo. helburu handiena da Freeride World Tourera ailegatzea, baina oraindik ez da denbora. Eta orduan nire hurrengo urteko helburua izango da batez ere ondo pasatzea mundialean eta ondo egitea baldin bada eta qualifieran hastea konpetitzen eta pizkat giroa hartzea. Eta zure kasuan, gazteago, ez? Ez? Baina, bueno, ni hurrengo urtean, saietuko naiz, egongo naiz berriro junior, eta, saietuko naiz, urte honetan geratu naiz, laugarrena Espainiako txapelketan, hurrengo urtean saietuko naiz egiten podium, eta geratzea, bigarren edo bigarren postuan egin alba da. Eta, gero ere bai, Europako txapelketan, saietuko naiz, adibidez, 12. postutik gora egotea, eta hori da nire helburua, hurrengo denboraldirako. Eta, bueno, nolakoa da giroa txapelketetan? Ja, esprimentu nahikoa daukazue txapelketetan, aurten egin dituze 6, orduan, zer esan dezakezue? Nire ustez, justo gure disiplinan edo giroa izugarria da, guztion artean ondo gaude, guztion artean laguntzen gara, batez ere nesken artean, igual batzuetan ikusten da beste disiplinetan pizkat rivalitate hori dagoela, freeridean da izugarria eta hori nesken artean guztiak laguntzen gara, guztiak posten gara besteak ondo egiten badute, eta niretzako disiplina oso polita da ikusteko eta bizitzeko, eta gainera ematen ditu, osea, bizitzan nola esaten da, bizitzan asko erakusten dizu, jendearekin egoteko eta jendearekin Gasketa prozesu bat, hori da. kiroletik atara. Bai. Gainera, respetu handia dago guztien gandik, eta nik oso pozik nago disiplina honekin, eske, respetua eta ere bai, jo que se, adibidez posa, besteen posa eta hori, oso importantea da niretzat, eta freeride dauka asko. Eta nola heldu zineten kirol honetara, ze badaude kirolanintzak, ez dakite gurasoek egiten dutelako, edo ikusten zendutelako, edo nola heldu zineten hona? Berriro zorionez, gure aitak eskiatzen zuten, eta txikitatik eskiatzen dugu, baina disiplina hau egiten dugu, 5 urtekin edo gure aitak ni eta nire bi anaiei apuntatu zigutelako klub batera hor freeride egiten zuena, eta horren ondorioz hasi ginen pizkanaka eta duela 3 urte lehiaketan ari gara, eta horregatik da pizkat. Gainera, esan bezala, esan duen bezala, horrela izan da, eta gainera nik beti txikitatik, gustatu zait egitea txiribueltak eta horrela, adibidez, zoruan eta horrela egitea. Eta, hori, lotura duenez, txiribueltak egitea eta ere bai, eskia, gustatzen zait asko freeride. Eta zein izan da orain arte zuen iritziz, egin duzuen teknikarik zailena edo gogokoena duzuena? Zuk aipatu duzu txiribuelta, ez dakite gauza zailagoak dauden? Nik nire gauzerik zailena egin duana, uste dut dela truko bat deitzen dena Rodeo 3, edo ere bai, da backflip bat, txiribuelta atzerantz egin nuena, ze izan zen, igual, ez dakit 6 metroko roka batetik, eta, motivazio handia zegoenez, eta jendea guztia zegoen ikusten, eta hori, Adrenalina top. Bai, adrenalina top. Eta zure kasuan? Nire kasuan izan da 360 bat, dela ez direla hankak buru gainetik basatzen, dela plan horizontala, eta hori, salto batzuetan
hori egiten dut. Ez dut, askoz gehiago egiten nik, nahiago dut normal salto egitea eta listo. Baina, bueno, lere egan egiten duzue. Bai, hori bai. Ere bai, freeride, ez da bakarrik txirueltak eta horrela egitea, baizik eta ere bai, egin alduzu igual, pues, 7 metroko arroka bat, salto eginez, eta gero pertsona bat egiten du 3 metroko arroka batetik egiten du pues, truko bat, eta ez zaio asko kontatzen, bestea baino. Mhm. Eta, pues, hori, usue nahiago du egiten, ba, rokak handiak, pues, normal egiten. Mhm. Bueno, ba, ez dakit, zerbait gehiago erantzi nahi duzuen honi buruz, kirol honi buruz, edo zuen esperientziari buruz. Uste dut, nahiko argi geratu dela Ja, ze kirol mota lantzen duzuen, ez? bai. Bere alde gozagarriak eta, bueno, bat amanez ere lesioak eta bar. Agian zerbait pasa zaigu aipatu behar duguna. Bueno, nik, igual, no sé, esken kontua igual, pues pizkat txorrada da, baina neska gehiago behar ditugu freeridean. Azkenean gara askoz gitxiago, lehen baino gehiago daude, hori egia da, eta ba, orain nivel gehiago dago eta, baina nik dakit neska gehiago euki ditugula, eta giro oso ona dagoela, guztiekin egoteko. Ederto? Ba, mil esker freeridaren inguruan, ba, bueno, informatzeagatik, munduari ba, guztiz ez dugunak ezagutzen bagaude hemen, Eta bueno, ba, sorte hon Eskerrik asko. txapelketan eta hurrengo denboraldire Ba. begira ere. Eskerrik asko. Eskerrik Eta- asko. Zuei. Eta bueno, ba, onaino iritsi gara gaurko azaleran, alde batetik Arrankudiaga Zoioko gaurkotasunarekin, eta bestetik, ba, bueno, freeridaren nondik norakoekin eta Laudioko kirolarien lorpenekin, gogoratu hurrengo astean berriro ere hemen egongo garela ostegunean, ordu batetatik aurrera, eta bitartean, ba, aiaraldea.eus webgunean izango duzue, bueno, gure berri, orduan, hurrengo astera arte.